Orduan, bada, Ipar Euskal Herriko gazte komunikabidea da. Beraz, bideo laburrak egiten ditugu, sare sozialetan, euskaraz eta frantsesez azpititulatuak. Eta sortu zen duela urte orain, eta helburua zen gazten kodeei egokitzea eta eskaintzea gaztei zerbait haientzat egina sareetan eta euskaraz, euskararen presentzia sareetan azkartzeko. Eta gehien bat hori egin ginuen Ipar Euskal Herrian, Ipar Euskal Herriko begirada eta ikuspegia zabaltzeko ere bai. Guk argi dugu euskaraz egiten dugula, euskaraz sortzen dugula, eta batzuetan bai hitz batzu ateratzen zaizkigu frantsesez eta, baina ez da inbertze gertatzen edo kasu egiten dugu hori. Eduki formalagoak direlarik, testuak prestatuz, zinez kasu egiten dugu, ez dugu frantsesik ematen edo deus, eta entzatzen gira edo zoin gai tratatzen euskaraz, euskarazko hiztegiarekin, noski hitz egiten dugun maneran, gazteok, baina beti begirada hori atxikiz. Gero eduki informaletan bai lehratze batzu badira, batzuetan, baina uste dut ala ere aski gutxi eta lortzen dugula zerbait ongi egiten. Eta hori, ez dakit, taldean gogoetatzen dugun zerbait da, gai bat da. Orduan, ez gira euskaltzainak edo hizkuntzalariak edo deus, baina gure heinean gogoetatzen dugu eta adosten dugu elgarrekin zer nola egin nahi dugun, eta horren arabera autuak egiten ditugu. Orduan, ahozkoan edo zoin euskara erabiltzen dugu, izan euskalkiak edo euskara batua, ateratzen zaiguna azkenean. Azpitituluetan, baditugulako azpitituluak frantsesez eta euskaraz beti batuan idazten dugu. Gero, egia da, kazetari gisa jendea galdezkatzean edo, entzatzen girela ala ere orokortasun bat izaten. Nik nire euskalkian ejanen dut ga edo ge, baina hor entzatuko naiz ejaten gara edo gira. Aldiz, erantzuten duenari ez jogu mugarik emanen, batzuek siberutarrez erantzuten dute eta ongi da. Libro uzten ditugu, horrekiko. Orduan, adierazkortasuna ez nakien zer zen, unatetorri baino lehen. Beraz, galetunen aritzeri, galetunen Madi Kintanari lagun bat dudana, bertze lagun bati, pixkat jakiteko zer zen. Eta etzakien niok esplikatzen zehazki, beraz, egin dudana pixkat ideia bat da. Eta eranen nuke adierazkortasuna dela pixkat lortzea erran nahi duguna edo zoin erregistrotan edo generotan, nik hola ulertu dut. Beraz, niretzat da euskaraz egitea azkenean edo zoin ahlotan. Ez nahiz ados. Ez nahiz ados horrekin uste dut informalean ere euskaraz egiten aldela, autu bat dela. Ez da erresa beti, egia da euskara hizkuntza zapaldu bat dela, beraz erreski lehatzen girela erderara, izan frantsesez edo espainolez. Baina uste dut autu bat izaten aldela euskaraz ere egitea. Eta justuki bitxiak diren espresioiek gure ganatzea eta erabiltzea. Adierazkortasun horretan, erraten da maiz gaztek erabiltzen ditugula erdarazko espresio batzu edo. Eta egia da, eta nik azpimarratu nahi nukena da zeinetan autua egiten dugun eskaintzea gazteei erdarazko gauza informalak. Ez badiegu deus eskaintzen euskaraz ez da izanen. Eta azpimarratu nahi nuke ere, Euskal Herri oso bat baldin bagira, erdarazko lehatze horiek ez dituztela denek ulertzen, mugaz gaindi, ari naiz. Nik frantsesezko lehatzeak egiten baitut, egoaldeko batek ez ditu baitez bada ulertuko, eta alderantzizkoa egia da ere bai. Eta azpimarratu nahi nukena, da azkenean Euskal Herri oso bati eskaini nahi badiogu zerbait, euskara dela batzen gaituena eta tresna uberena.